urteko juniorra izanagatik, ez zara gaurkoan kikildu Iruñerreko itzulian, goratzen dugu juniorrak eta baita ere 27 lehiatzen duzuela lasterketa hau, eta lehenengo etapa irabazi duzu, maixotasun handiz. Indartsuena izan zara, zalantzarik gabe iesaldian, eta gero gai izan zara, iesaldi horretan, aitana despistean, edo hor beste norabait begira ikustean, jo eta irabasteko. Bai, karrera oso moitu izan da, eta ezekizun azkenen ze eskapada izango zan, jungo zan ametaino, baina ikusi etenen ja eskapada bakekoa zeola esaet horreak barra dau, mirateko matorren barra dau, eta jodet, eta atzerikan mirari etorri zait, eta esaet, earki, bion arten ondo moldatze gara releboka eta ondo harrapauko genula, eta harrapau deunen, gero ja ruedan jarri, eta hortxe. Ruedan jarri, baina gero bi bakarrik egitu zain denean, aurpegi eman duzu. Bai, hombre, pixkat eskapadari aurrea juteko, enun nahi ez da harrapatzea pelotoiak, eta gero ja esan diatenen jarreleoik ez emateko gehitzeko ruedan, esan dit, ruedan jarri barko naiz, eta atatzeana. Juniorrak ezaretek egiltzen 27ko txirrinduarien aurren, liderra zara, defendatu behar duzu mendik aurrera, baina maila handia dago tropelonetan. Bai, maila oso handi da, eta nik uste zai izango ala mantentzea, baina polike da, egun batez behintzete amatea maiota. Helburua zuretzat zein izan da? Egia esan etorri naiz buelta honta lasai, ateatzeana, jan karrera eta pixkat relajatzea, baina ikusita hau motivazio bat. Zorionak. Eskerrik asko.